Nafarroaren erdialdean gaude, Lizar herrian. Irantzuko lurrak izenpean, Deierri eta Gesalatz bailarak eta Abartzuza, Lezaun eta Jaitz herriak biltzen dira. Lur ezberdinak dira eta bisitariari esperientzia ahaztezin bat eskaintzen diote. Irantzu, Salado eta Ubagua ibaiek bere lurrak zeharkatzen dituzte eta Handia eta Urbasa mendikateetako eta Elimendi, Azantza, Esparantz, Dulantz eta Sarbil mendietako urak bereganatzen dituzte. Udaberrian, landareak eta animaliak esnatzen dira, negu elurtsu eta gogor baten ondoren. Irantzuko lurrek beraien paisaien edertasuna erakusten digute. Belarra eta zekalea berde azaltzen zaizkigu, koltzaren loreak gariarekin kontrastatuz. Loreek eta gereziek lurrak margotzen dituzte. Iturgoiengo basoak eta Lezaungo zaborratzeko pagadiak lertze hart daude. Eta Irantzu errekako makalek ibilalditxo bat egitera gonbidatzen digute. Urbasa eta Handia mendilerroetako elur urtuaren urek bertako ibaien emaria handitzen dute. Ubagua, Salado eta Irantzu ibaiek Deierri eta Gesalatzeko bailarak zeharkatzen dituzte. Lezaunetik erretzura doan aizpitartea eta Jaitzeko urjauziak beren ikusgarritasuna mantentzen dute. Mendiko hazienda Iturgoiengo Trinitateko lurretan bazkatzen den bitartean, Nafarroako jaka Sarasako zabaldietan nagusitzen da. Udaran bero egiten du, baina 1930ean eraikitako Allotzeko urtegiko 76 hektometro kubikoko urek belardi, amezti eta pinudiz inguraturik, bainu freskagarria hartu eta uretako kirolak egiteko aukera eskaintzen digute. Laboreetako lurren berdeak gariaren horitasunarekin kontrastatzen du. Irantzuko lurretako udazkena goxoa eta maitakorra da. Lurrak goldatzen dira, eta paisaiaren kolorea aldatzen da. Pagadiak eta erretzuko intxaurrondoak kolorez aldatzen dira. Bitartean, arteek urte osoan zehar berea mantentzen dute. Jaitzeko artelepatu zaharra, Iturgoiengo milurteko aritza, Lezaungo lordokiko aritza, eta Eraulgo artea. Arte honek 500 urtetik gora ditu, eta monumentu natural bezala dago izendatua.
Handiako eta Urbasako negua gogortuz doa. Elurra ageri da eta paisaia berri eta zuriaz gozatzeko aukera eskaintzen zaigu. Aisialdia protagonista berriz ere. Eta elurrak ekintza jostagarriak eta kirolzaleak ahalbidetzen dizkigu Lizarraga gaineetako paisaia eta pistetan. Irantzuko lurretan artea gustuko dutenek, Santillo bidea inguratzen duten herriska askotan, eliza erromaniko interesgarriak ikusteko aukera izango dute, baita erdi ezkutuan dauden iruditeri bitxiak ere. Alejandriako Santa Catalina, Ugarreko San Martin de Tours, Lorcako San Salvador, Egiartzeko Santa Maria, Lakarreko Santa Engrazia eta Garisoaineko Jaiokunde eliza. Garrantzia artistiko berezia duten tenplu askoren artean, Abartzuzako Irantzuko monasterioa nabarmentzen da. Abadia zisterziense hau, 12. eta 13. gizaldietan eraiki zen. 1839ko desamortizaziotik 1942 bitartean erabat utzita zegoen. Bere zahar berritzea Bianako printzearen eskutik egin zen. Irantzuko monasterioan eraikuntza estilo ezberdinak elkarna hasten dira. Romanikoa, gotikoa, gotiko flamigeroa eta bizkundekoa. Irantzuko lurretan tenplu gotikoak, bizkundekoak eta barrokoak ere bisitatu daitezke. Eraikin ederrak, sendoak eta erretaula barroko txurrigerezko interesgarriak dituztenak. Mendietan eta muinoetan ermita asko aurkitzen dira. Irurre eta Iriberriko bideko gurutzeak. Santillo bideak Deierri bailara hegoaldetik zeharkatzen du, eta Lorca eta Arandigoien herrietako lurretatik igarotzen da. Arrastia, Ziriza, Zunbeltz, Oro, Lorkatxipia, Muru, Geraun, beste askoren artean, herriska desagertuak dira, eta herri berrien sortzeari bide egin zioten. Lurlanketan eta salerosketan oinarritutako ekonomiaren babesean, herriak eta kontzejuak sortu ziren. Lezaun, Aizkoa, Erretzu, Muez edo Irurreko dorreak, garaibateko liskarren eta herri berrien sorkuntzen lekuko dira. Jauregiek eta oinetxeek, 17. eta 18. gizaldietako harreman aristokratikoetara eramaten gaituzte. Aizkoako Cabo de Armerias jauregia, Biguriako Montehermoso markesaren jauregia, Arizaletako jauregia eta Erretzuko Ramirez de Genuza eta Gendulain. Etxe blasonatuak herri guztietan daude, eta haien armarriek bertako familien leinua erakusten digute. Bertako paisaien ezberdintasunagatik, eskaintza turistikoa oso interesgarria da.
bai historiko, artistiko edo kultural aldetik, zein landa ostalaritza eta gastronomiagatik. Irantzuko lur emankorrek, bai zekale lurrek zein belardiek eta lur ureztatuek, eskualdean ugari diren upategietan eta jatetxeetan dasta daitezkeen produktuen aukera gastronomiko zabala eskaintzen digute. Gazta, ogia, ardoa, patxarana, arkumea, herriko gastronomia eta haragierreak, olioa, gatza, fruta anitza, intxaurra, urra, arbendola, esparragoa eta baratzeko produktuak. Urte guztian zehar, eskaintza turistikoa gidatutako bizitekin osatzen da. Monasterioak eta elizak, upategiak, gaztategiak eta gatzaga, eskalada eta uretako kirolak, abeltzaintza, museoak, patxarana, eztia eta Lezaungo baserri eskola. Mucho menos si eras chica. Ahora para divertiros hacéis deporte. Pierden mi alma en un tormento sin fin. Siempre la presencia de estas mujeres. Cerrado en medio de estos. Por Dios. Irantzuko lurretako eskaintza kulturala oso anitza da, eta urte osoan zehar garatzen da.
antzespen herrikoiak eta antzerkiak, musika klasikoa, abesbatzak, pintura eta eskultura erakusketak, eta karlisten guda historikoen erakustaldiak. Brigadier, ya vienen las gentes hacia aquí. Vienen a ver la derrota del ejército carlista, seguro. La historia no está todavía escrita. Los carlistas. Un liberal nunca piensa en la derrota. Vaya la fe, vuelve aquí otra vez. Irantzuko lurren aniztasuna dela eta kirol ezberdin ugaritan aritzeko aukera dago. Bai errepideetan, mendian, erreketan, frontoietan, mendibideetan edo Allozeko urtegian.